Arratsaldeon, nekoitzak esaten zuen bezala, hemen txik gaudu, Erridunan zentroan, hemen irakurri dute etaren erabakia ofizial egiten duen agiria, eta hemen bildu gara, egun bat lagun, baten batzuk kazetariak, baina batez ere mundu mailako diplomatikoak, horietako asko ez dute nahi izan beraien nortasunik eman, segurazki etorriko zirelako beren izenean, baina izan dira ere aurpegi ezagunak, esanguratsuena Christian Taubira Frantziako lehen ministro ohia izandakoa, bere garaian Euskal Presonalde hitz egindakoa, eta hori, ordubiak eta bi minutuetan hasi da bilera, bukatu daia da, eta hementxe dira atzean zehozer hartzen.